Oraindik ametzetan ezin hobea izango da. La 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 la, paperezko mundu bat datorkit garborora, egunkarizko hegazkina. Aioneska urdina, astronauta kuadrilla, putzegin eta airera. La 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 la, munduan zehar bira, lurreratze garbia, goazen nau marrastera. Gurbiak dituzten bozgora juak, egunak argitzeko daten musuak. Baina zu, baina zu, baina entzun, berdintasuna jainko den laikuan, gozerik gabeko hirugarren munduan. Baina zu, baina entzun. Sentitzeko hobe, konfetiko lore. Abestu azke, sentitzeko hobe, konfetiko lore. Ba-da-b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 a